Arratsaldeon, Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi Ardibaltzak Gazte Talentu Lehiaketa honetako final haundi honetara. Bueno, hasi baino lehen eskerrik asko Dunbots Txarangari eta eskerrik asko Ander Sánchez Reiri hortxe behian ibili dela hortxe buskat jenti zirikatzen usteotu gai, zirikatzen. Gaurkoan esan behar dizuegu 3 kategoria ezberdin izango ditugula. 3 kategoria orain artean bikin eta aritu gara, baina aurtengoan 3 kategoria. Alde batetik, kide kategorian 9 eta 11 urte bitarteko gaztetxoak aritu dira. Junior kategorian aldiz, 12 eta 14 urte bitarteko gazteak, eta azkenik, senior kategorian, 15 eta 17 urteko gazteak. Bai, gaur hemen finalistak ikusiko ditugu, bale? Baina gazteak casting bat pasatu dute, aukeratuak izan dira, prozesu luzeo bat pasatu dute gaur hemen egoteko, baina eskatu nahi dut, txalo bero bat, aurkeztuta finalera iritsi ez diren guztiei bebai. Eskerrik asko guztiei parte hartzeagatik. Batzuk gaur hemen dabiltza gainera. Baina aurtengoan berrikuntza desente dator. Berrikuntza desentekin gatoz eta asteko eta behin izena bera. Ardibaltzak Gazte Talentu Lehiaketa, Ardibaltzak. Bai, ia, ardi beltza, ez, normalean zerbait negatibotza jotzen dugu, baina hemen ardi beltza izatea edo ezberdina izatea zerbait positibotza jotzen dugu. Bai. Balore bada, azken baten Ardibaltzak benetakoa izatea da, ausarta izatea da, talentu duna izatea da, eta nola ez, azken baten norbera den modukoa izateko beldurrik ez izatea da ardi beltza. Hori da, eta beste berrikuntza bat, aurten Bilboko udaleko sail berri bat sartu delako proiektuan. Bilboko udaleko gazteria eta kirol saia izan da taupa mugimenduarekin batera, Ardibaltzak proiektua antolatzen aritu dena. Eta beste berrikuntza bat, Ainoa, aurtengoan lehen aldiz, streaming bidez etxetatik jarraitzeko aukera egongo da. Hortxe zadutenok, ardibaltzak.eus webgunean sartu eta etxetatik zuzenean, etxetatik, harrapatzen zaituen tokitatik. Ze gaur egun mugikorrekin eta edo non konektatu daitezketa. Bai, hori da, baten bat ezin izan bada etorri gaur, abisa, bota WhatsAppa, ardibeltzak.eusen sartu da zuzenean jarraitxu izango da bela, gaurko gala, gaurko final handi, hau. Eta ja, ugaitz, finalistak ezagutzeko momentu iritsi da. Gaurko protagonista. Bai, gaurko Ardibaltzak Gazte Talentu Lehiaketako finalistak dira. Zan, Mr. Jametik Amaia! 3 artetatik 3 izarrak. Santutxuko musika eskolatik Kaza! Uribarritxik Juraima! Fatima eskolatik Aizene! C21 Dantza Akademiatik Iru Motion! Tiboli eskolatik Martizei! Alatzipotik Lierni! Kirikino ikastolatik Zoe! Kirikino ikastolatik Zoe, bale, Kolegio Alemanetik G. Sparks! Txurdinagatik Eibi! Konservatoriotik Kirikino musikariak! Miribillatik Ez da Magia! Zartetik Ainaro! Atezarretik Gozo! Eta Urretxindorra ikastolatik Bihotz! Txalo, zaparra bat guzti hauentzako. Hemen txeitugu. Beraiek dira aurtengo finalistak, esan dugu bezala, 3 kategoriatan banatuta. Beraz, lagunok, zoazte zuen tokietara. Bueltatu zuen tokietara. Joan zaitezte zuen tokietara kontzentratzea, finala astera baitoa. Bai, gogotsu daude. Eta urduriera berean ere, ikusten duzunez. Eta gaurkoan lagunok disiplina ezberdinetako artistak gonbidatuak izango ditugu gure artean. Ez da, Ainoa? Hori da, ugaitz. Eta mentxe ditugu lehenengoak ere. Just Dance Bilbo. Aurrera ba.
Zoragarri! Txalo zaparra bat, Just Dance Bilboko lagunentzako. Eskerrik asko. Txalo zaparra bat. Eta Ainhoa lehen berrikuntzetaz aritu gara, baina jakina berrikuntza gehiago ditugu aurtengoan ere. Ala nola, gure hartan ditugu kuskuseroak! Ez da, Ainhoa? Nun daude, bai, gure kuskuseroak. Hemen ikusten dutenaren berri ematen arituko dira. Aurrea mesedez, txalo bero bat. Lizardi eta Itziar! Amen, Lizardi, Kaixo, Itziar, kaixo bikote. Bueno, Itziar, hartu mikrofonoa. Bueno, kontatu iguzu, zuek zarete hemen gaur, ez zaude finalista bezala, zuek ere parte hartu duzue, kastinetan egon zarete, masterclassetan egon zarete, ez zarete finalera etxi, baina finaleran zaudete. Nola da hori? Kontatu. Beno, ez gaude finalean finalista bezala, baina beraiei gustatu zitzaien nola ginen. Orduan, deitu ziguten bioi, esateko beste modu batean egongo ginela hemen. Hori da, beste modu batean egongo zindela, zer hemen gertatzen den kontuetaz hitz egin ahal izateko, ez da? Lizardi, zu badaukazu esperientzia finalean, iaz egon zinalako, Arrapazankeko finalean, eta badakit, batzuetan urduri jartzen zarela, gaur nola ikusi dituzuen txeguan eta gaurko finalistak? Gaur lasai ikusi ditut bai, eta postasun askorekin. Eta zu badaukazu zeure trikimailu berezi bat baita ere, nola bai pixkat urduri jarrizkero edo, urduritasun horrei aurre egiteko, zein da zure trikimailu erakutsi hemen daudenei? Nire trikimailu hau da, deitzen da Kesite Burgos eta beti dekoteskuan urduri nagonean. Baina kontatu zertarako erabiltzen duzun? Askotan erabiltzen dut, holan eskuizi bezala erabiltzeko. Bueno, esan dugun bezala Lizardi eta Itziar hementsi izango ditugu kuskusero lanetan hemen gertatzen den guztiaz kontatzeko, baina jakina, hemen zaudete ez finalista bezala, baina finalean zaudete merezi duzuelako eta zaretelako xelebre de masak zaretelako. Ainhoa, kuko espaingo dugu? Hori da, zuekun, baina kontuz, egon hemen zir, ez galdo. Erne egongo gara. Hori da, tarteka zuekin konexioak ingo ditugulako. Hala, bagoaz, Perfecto. Venga. Tira, eta ardibaltzaken parte hartu dutenek aurretik beha aipatu dugu, ez da zelan, azteko, kastina pasatu zuten, baina gero pila bat fase ezberdin pasatu dituzte, ez da, gure partaira, gure finalistak, kastinak, masterclassak, eta gero tutorizazioak, finalistekin. Bertan, epaimaikideak eta coachak izan dituzte, bidelagun, Nerea Elizalde, Jon Casamayor eta Joldi Beristain. Datozela, mesedez. Kaixo irukote, zelan beste urte behar tamen. Aurten berrikuntzekin, bueno, berrikuntza hundiak. Hori da, bueno, zer moduz ardibaltzakeko prozesu hau, Joldi, prozesu guztia bizi duzu, kastinetatik hasi, gaur arte, masterclassak, tutorizazioak, zelan baloratuko zenuke ibilbide hau, finalistek izan duten ibilbidea? Bueno, ez dakit, oso positiboa da beti, azkenean guretzako ere guai dago ez etortzea ona eta eurak ez ezagutzea, baizik eta ja egotea prozesu oso batean zehar, eta ez bakarrik eurek ikasteko, baizik eta bebai saretzeko euren artean, eta ezagutzeko bebai beste gazte sortzaile batzuk, eta bueno, ez dakit, ikustot oso positiboa dela zentzu guztietan. Bai, Jon egon da hemen entxeguetan, ikusi zaitzut hortxe, azken ikutuak ematen, finalistak entzaiatzen ari zirela hortzen den. Ondo, erdirago ez dakiz zer, detaietsuak azpimarratzen, ez da? Bai, azkenean denbora eman dugu beraiekin, batzuei urteak ezagutzen ditugula, orduan egia esan ja maite ditugu, eta bain, gure asmoa da beti haiek laguntzea, gaurko egunean, bueno. Zure aholkuak erraz bereganatzen dabe? Batzutan, bai, beste batzutan, egia esan, ilusio handiarekin datoz, entzuten dituzte gure aholkuak beti oso jarrera onarekin, eta normalean automatikoki sartzen dituzte ematen dizkiegun tipak eta oso pozik aurten beti. Bueno, eta Nerea, zer hartuko duzue kontun, gaurko puntuak emateko orduan?
Ze gaur zuen papera aldatzen da. Claro, bai. Nik esango nuke, prozesu osoan bizi dutena. Azkenean batzutan ondo ateratzen dira, ez? Performantzak eta beste batzutan ez da ondo, baina egin duten lan guztia hori ziur, nik utxienez. Eta, bai, uste dut hori, haiek ondo pasatzea, zenolako evoluzioa izan duten prozesu osoan zehar, eta hartu dituzten kontuan esan dizkigun gauzatxoak. Bueno, oso ondo, eskerrik asko hirukote, zoazte zuen palkora. Bai, eraman mikrofonoa eta ongo gara. Venga, gero arte, txalo bero bat, epaimaikidentzako. Zuen jakiteko, epaimaia hor eseriko da. Eta, gure finalisten ikuskizuna bertatik jarraituko dabe. Hiru bat ikuskizun egindakoan, beraien balorazioa egingo dute, eta horrela sekungo gara. 3, 4, gitxi bagora bera, bale? Eta beste kontutxu bat. Ugaitz? Bai, hemen gaude. Publikoaren sariarena azaldu beharko dugu, ezta? Hor zaude. Hemen gaude publikoaren saria azaltzeko, nuno beto publiko artean egotea baino. Lizardi, zenbatekoa da publikoaren saria? Kontatu iguzu. 100 euroko denda bono denda. Ez da, bono denda txartel bat izango da. 100 euro. A ber, errepikatu hau, Lizardi, entzun nahi duteta, 100 euroko bono denda. Orain bai lagundu izute. Baina, publikoak bere ardura dauka, publikoak saria emateko aukera daukazue, zuen bozken bitartez nola egin behar dute, Lizardi? Gero amaitzen direnean ikuskizun guztiak, pantalla bat jaitziko da hor, eta QR handi bat agertuko da. Orduan, kamerarekin hartu behar duzue, eta... Argazki kamera edo mugikorrekoa? Ez, mugikorra. Bale. Eta ikuskizun guztien izenak agertuko zaizkizue, partaide guztiak, eta zuen botoa eman behar duzue gehien gustatu zaizuena. Hori azpimarratuko du, ezta? Gehien gustatu zaizuen alde. Ez semearen edo alabaren alde eta, Hemen txegania daukagu parte hartzai batzuen gurasoak eta ikusten ditut hemendikan. Bueno, argi geratu da, kuadrilla. Bai ez diote, bai noa hause gure partetik. Bueno, bestetik, beste sari batzuk ere badaude, ez da, Ugaitz? Badaude. Hori da, batetik, hori zuretzako usten dugu. Publikoaren sariaz gain, beste 6 sari. Aurretik Ugaitzek aipatu duen bezala gaurkoan 6 kategoria ezberdin, bale? Kategoria bakoitzean, kategoria bakoitza da, kide, junior, senior, kategoria bakoitzean 2 sari. 6 sari guztira. Lehenengo saria izango da 300 euroko bono txartela Bilboko dendetan gastatzeko, eta bigarren sari izango da 200 euroko bono txartela Bilboko dendetan gastatzeko. Eta kategoria bakoitzan, holako 2, 200 eta 300. Listo. Ja, aurkezpen guztiekin bukatzeko, DJ Unai Goiko! Eta DJ Unai Goiko hementxe goikaldean daukagu, baina Unairekin hasi baino lehen hementxe nire aldamenean dago Itziar kuskusera, kaixo Itziar. Aizu, hemen ikuste duzu, zemen jente daukagun publiko hartan, da jente honek margazkirik edo bideorik edo ateratzen baldin badu, zer egin behar du, Itziar, kontatu? Bai, egiten dituzuen argazkiak eta bideo guztiak Instagramen jeitzi aldituzue @edo ardibaltzak mentzionatzen. Orduan, ardibaltzak, etiketatu ardibaltzak, abildua ardibaltzak Bilbo jarri, eta ateratzen dituzten argazki eta bideo guztiak saretara igo dezakete. Aizu, primeran, Bai. Zuk atera duzu argazkire mate edo? Estetik mobila. Ai, bueno, gero ikusi dut zurama hortikan dabil zurama, gero eskatu beharko diozu. Edo esaiozu, beira, kaso indizu. Eta mentxe daukagu aldamenean Unai Goiko, kaixo Unai! Kaixo. Unai Goiko amentxarituko da, zertan arituko zara Unai? Deitu aurten ere, sintonia eta soinu berriak. Batzutan misterio egingo dugu, eta beste batzutan gorazada. Guapa! Izi arrantzatera, Eta egongo alda momentu tentsu edo sorpresarik edo? Bai, sorpresa asko aukiko ditugu aurten, oseak adi egon eta ondo pasatu. Bai, noa! Hauxe, Unai Goikoren partetik, Itziar kuskuseren partetik, eta nire partetik, azteko pres gaude. Azteko pres gaude, atzera kontaketa egin beharko dugu, ez da, Ia, guztio batera, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aurrea! Bueno, orain bai, azteragoaz, finalistak aurkezeko momentua iritsi da. Kide kategoriarekin hasiko gara.
Iruarte eta eskolako 4. mailako ikasleekin zehatzagoak izateko. Eloize, Matxalen eta Duna euratako baten anaiak harrapazanken parte hartu eban, eta aurten 9 urte daukazenez, esan dabe, talde osatu eta aurkeztuko gara ardibaltza lehiaketara. Eskolan dantza modernoa egiten dabe, eta koreografia dantzagarri batekin datoz Hiru Izarrak! Jarraitu dezagun dantzatzen, gorputzak berotu arte, gozamenean aurre iritzi guztiak soberan daude. Eraman nazazu zurekin gauean, salbatu nazazu azken unean, erakutsi datzu zein den bidea, burua galtzen dugun bitartea. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani hemen korapilatuta. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani bakarrik eta kantu hau ezurreta. Matia zure azalean, idatzi nahi dut oraina, zure erritmoa sentitu, gorputz osoan barrena. Hurbildu zaitez nire gana, gaur ez dugu denbora galduko, erotu nahi dut zure alboan, penak astu dantzan astean. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani hemen korapilatuta. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani bakarrik eta kantu hau ezurreta. Ara 50 zure euskara, ondo aritzen zara, izateko ara barra. Tira ez izan elitista laztana, nire euskalkian arituko gara barra barra. Plata y plomo eta vodka Red Bull, euskaldun no juegas manjota fuego, pim pam pum, pureta entzun, reketo ja ez duzu maite, arrasista zaldela kuenta. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani hemen korapilatuta. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani bakarrik eta kantu hau ezurretan. ETS dupla. Bueno. Hau etxe bai dizela, Hiru Izar, aurpegi xepet dizdiratzu ipinizu eta ze ondo, orain hartu arnaz pixkat, gero deituko dotzuet, bale? Gora egotzeko, venga, jitsi zuen lekutara, eskerrik asko, baina bueno. Gaina esan beharra dakat, ez dala erreza lehenak izatea, Ez da bater erreza, oso ondo, Hirukote. Eta orain, Fatima eskolatik datorren urrengo bakarlaria aurkeztuko dugu. Konservatorioan berak ikasten du perkusioa eta lenguai musikala. Nagusitan, musikarekin erlazioa dakarren zeo zerretan nahi dauen lan. Eta gaurkoan, Salvadorren Heriotza abestuko du. Kantuaren aukeraketan, aukeraketa egiten amak lagundu dio. Beraz, berari eskainiko dio. Txalo bero bat, aizenentzako!
Iesetan joan nintzana. Ezio urraturik libratuen kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, azken sentitu nahirik, azken atzauela, bertsorik sakonena. Inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oinurik bortitzena, bortitzena. Norago, zer larretan, gure peleko artzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Norago, zer larretan, gure peleko artzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Zoragarri aizene. Zoaz zure lekura aizene. Eta hementxenago ni berriro ere gure kuskuseroekin, Itziar eta Lizardirekin aizue. Bueno, esan dugu, zuek hemen arituko zaretela. Hemen gertatzen den guztia kontatzeko prest. Zeo zer ikusi duzu edo kontatzeko moduan edo? Bai, nik ikusi ditut batzuk ia negarra egiten dutela, Benetan? A ber, norri ibili da hor negarra egiteko klasean. Hortik, hortik ikusi ditut. Pues ez dut emozionatuta edo, unkituta edo, ongo zela edo? Bai, ez da, zuk zer, Lizardi zer ikusi duzu? Nik ikusi dut partaideak hor daudela hizketan, zelan egin duten, orain hasiko direnak, urduri... Erdi pasa, erdi, claro. Kontatu, parakatu. Bai, baina hizketan eta hor lasai, Egon dira pixka hizketan. bat urduri. Pixka bat urduri, normala da. Nik ikusi ditudanak, izan dira epaimaikideak hor ahoz zabalik egon dira momentu baten. Hola. Euki dute momentu baten, beko Espainola beraino iristen zitzaien, eta publiko artean baita ere ikusi dudana da jende artea ondala ezaguna zen kantua. Zuek ezagutzen zenuten, ezta, Lizardi? Zu gaina beste batzen kantatzen zu. Eta ikusi dudana da jendea abesten egondala. Zein goxo, zein une goxoak. Zuk abest batzen kantatzen duzula, zatitxo bat kantatuko diguzu, ezta? No. Venga, ekarri duzu, Quesito de Burgos, ezta? Quesito de Burgosak ez ditzu launduko kantatzen edo? Bera kantatzen badu? Bera kantatzen badu, mikro jarri. Bueno, uste dut estenatokikoa prest dagoela, beraz Ainoa, nahi duzunean urrengoko taldea aurkesteko prest ikuste dut daudela eta tal, beraz... Berain ondoan zaude? Kaixo, danoi. Hemen daude. Atzakalde hortan daude. Bai, Tiboli eskolako 5. mailako ikasleak dira, konservatorioan, piano ikasketak egiten da batetik, gero bestetik, Kodali eskolan kantu ikasketak egiten da bezbe bai, eta lehenaldia da, talentu lehiaketan parte hartzen da bena, lagun baten amak animatuta gainea. Eta entxeguak Martinaren etxean egiten da bez? Urduri zaudete? Pixka bat esan dabe. Listo, besterik gabe. Aurrera, Martizei!
Zorionak, Martisei. Ze polita, oso polita izan da, benetan. Orain, epaimiekiden txanda, da? Etorriko gara pixkat honeaka, eskuinera, bale? Izkin hontara etorriko gara. Eta, mesedez, igo eszenatokira bebai, Ieba, Aizene eta Hiru Izarrak. Amen. Ia, jarriko gara... Ia, kenduko dut. Hau, bale? Horentxe jaso, eskerrik asko bixotza. Bale, oso ondo. Oso polita, bueno. Zelako rollazu dakazue, Maitia. Zu zeuden abesten, en plan, zelan izaten da, protesta bezia, labordeta bezala, ze polita. Eta zuek ze harmonikoak, ze artea piano joten da, zelan egin duzuen aurrea. Baina, bueno, parkatu, nien naiz epaimaikidea. Venga. Hiru Izarrak pauso bat aurrera, bai? Ainhoa, bueno, zuke esan behar duzuna, zeure iritzia baloratzen dugu, aizu, beraz. Noski baiet. Eskerrik asko, Jon Kasamaio. Bueno, bai, Hiru Izarrekin hitz egin nahi dut, bueno, neskak, zer modu, sentitu zarete ondo? Bai? Bueno, egia da, hasiera batean, esan diatela, pizkat urdurik zeudetela, ze, karo, lehenengoak izatea ez daba perresa, orduan. Egia esan, beraiekin landu duguna klasetan batez ere, zeia koreografian kastinean zegoen, super eginda ja horrela etorri zineten jantzita kastinera, ideia oso itxita ekarri zuten, eta egia esan beraiekin landu duguna da, interpretazioa, pizka bat disfrute puntu hori ez galtzea, urduritasun puntu hori galtzea posible bada, eta egia esan, nik uste dut beraiekin hirurok ados gaudela, ikusi zaituztegula oso solte, oso txulitak, oso disfrutonaz, eta benetan lan polita ekarri duzuela eta oso ireki potentea ikusi dugu, bai edo ez? Bai. Bai, beraz zorionak, neskak. Hori izan da zuei esker. Bueno, eskerrik asko, Maitia. Ze ondo eskerrik asko Hiru Izarrak, Maitiak, ia joan atzera, eta pauso bat aurra mesedez, Aizenek... Hemen dakazu mikrofonu, badazpadan be. Aizenek baituko du, Joldi Beristain. Hementxe. Bueno, Aizene, lehenik eta behin zorionak, lehenengo gauza, ni oso pozik nago, ikusi zaitu dalako superpozik. Ikusi zaitu saltatzen, irribarrez, ez dakitzer ondo pasatzen, eta orduan nila horrekin ja pozik eta lasain nago egia esan. Eskerrik asko ekartzeagatik gogo hori lehenik eta behin. Eta gero, nik uste dut, zuk aukeratu zenuen kanta, zenukala superargi kanta hori nahi zenuela, lehen Ugaitzek aipatu duen bezala da kanta bat denok ezagutzen duguna, eta pues horra askotan hori polita da sortzen duelako harreman bat publikoarekin, baina era berean batzutan arriskutsua da, ze, klaro, denok ezagutzen dugu, entzuten ditugu ere beste ez, eta uste dut zuk egin duzula zurea, egin duzula oso polita, kolokatu duzula ahotsa oso ondo grabeetan eta agudoetan, ez dela bat ere erresa, eta hori daukazula oso registro polita, eta gainera jakin duzula hor kokatzen, eta egon garela lan pila bat egiten, ahoskera lantzeko, eta oso pozik nago ikusi delako bebai, ez bakarrik gurekin, etxean ere egon zarela lanean azkenengo entxeguetatik, oso pozik nago, zorionak, Maitia. Eskerrik asko. Zorionak Aizene, Maitia. Etorri honea, eskerrik asko bixotza. Eta orain, Martiseiren txanda, aurrea mesedez, bikote... Bueno, hementxe dakazuen mikrofonoa badazpada, bale? Nerea Elizalde dakago hemen, bete horreko jantzita, Nerea, nahi dozunean. Kaixo, bikote, niri oso polita iruditu zait. Uste dut, ikusi zaituzte dela pixkat urduri amaieran, uste dut amengo hirurok badakigula zer dan estenatoki batera igo, eta gauzak nahi dugun moduan ez ateratzea. Eta garrantzitsuena da aurrera egiten jakitea. Eta jakin dozue, begiratu dozue elkar, eta ulertu dozue elkar. Beraz, niri iruditu zait oso polita, oso goxoa, zure ahotsa asko gustatzen zait, eta uste dut pianoa oso polit jotzen dozula. Oso. Niri atzait, bape inporta ekibokatu izana. Oso polita izan da, jarraitu eta oso gustora entzuten, benetan esaten dutxuet, niri asko gustatzen zait. Beraz, lasai egon, eta zorionak, bikote, benetan. Zorionak, bikote. Nahi dozue zerbait esan? Zo zer nahi dozu esan?
Ez, super. Ba, zorionak. Ze ondo bihotzak, zorionak, oso ondo egin duzue guztiok orain. Joan zaitezte zuen lekutera bueltatu zatxe, orain ja lasai, ja egina dago, ze ondo. Hauetxek izan dira, gure lehenengo ardi baltzak, bueno, eta jarraitzuko dugu urrengo finalistekin. Urrengo finalistaren amak Instagramen ikusi eban ardi baltza lehiaketaren berri hortxe jaso eban Instagramen, ezta? Eta gure lehiakidea dazka, 11 urte musika eskolan pianoa ikasten dau eta nagusitan irakasle izan nahi du. Eskolan korrikako lekukoaren irakurketa egiteko horia izan eban, eta hori eta gero, haze kasualitatea, albiste on bat jaso zuen. Zein zan albiste hori? Ardi baltzak lehiaketako finalera iritsi barri zala. Bueno, zuekin guztiokin, Lierni! Zinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten musu bat larrunen gara ardo bat zerura eroritakoen omenez Txalo bero bat, Liernirentzako txalo bero bat, aizu, zelako talentua, ez da, Lizardi? Bai, Zuk abesten duzu, instrumenturi jotzen duzu, Lizardi? oraindik ez. Oraindik ez, horrek esan nahi du esperantza badagoela, ez da? Bai, Eta zer joko zenukezuk? gitarra edo pianoa. Bata edo bestea, da biak ez igual.
Depende. Igual garestitxo ateratzen dira edo, klaseak edo instrumentok erostea, edo horregatik da, edo denbora kudeatu behar delako. Denbora eta dirua. Denbora eta dirua, Itziar, nigo naiz hemen txibatzen, hemendik daudela, alde batetik Martizeiko Izeiren aita Ruben, zure lana izango da, Ruben ekartzea, eta zure lana izango da, Lierniren ama Maider ekartzea, ona ja, de repente. Berenga, zoazte da ekarri, Maider eta Ruben. Ia Maider eta Ruben, gure gana datozen bitartean. Kaixo? Ze, klaro, kontua da, mira, jarri hortxe, denak ondo ikusi alizateko. Ruben eta Maider hementxe ditugu, eta oso garrantzitsua izaten da gurasoek daukazuen figura ere. Izan ere, gurasoek hortxe burubelarri aretzen zaretelako castingera ekartzen, masterclassetara ekartzen, entxeguetara ere bai. Eta gainera, zuek biok elkartzen jaten ezagutzen. Baina ibilizarete elkarkudeatzen pianoaren, nork ekarri, nork ez ekarri, biok teklatu erabili behar zenutelako. Nola konpondu zarete? Masterclass batean elkartu ginen, eta azkenean Lierniko Alasipo musika eskolatik ekarri ahal izan dut, eta zaieztu izan dugu berak bilatu behar izatea. Errestu du, ezta? Bai, asko. Piano bilatzen, Bizkaiatik osoan zehar, eta azken momentuan hau zen gure soluzioa. Ze komentatzen zen eguten, nik gaur ekarri dut, ez dakizen institutuan utzi ez da, eta nik ez dakit naune utzi didate, eta itzein genezak gure artean familiak, da bai, jakina, eta begira, zuek lagun egiten zareten bezala, gurasoak ere azken baten lagun egiten dira. Aizu, familia eskerrik asko bioi ere, eta Itziar eta Lizardi, uste dut urrengokoak ja prest daudela, Ainoa nahi duzunean. Listo, hemen ja, dana preste, baina, hau zer da, kuskuseru zezelan egiten dozu, hemen ja elkarrizketak eta etxen, baina, el zer da. diario de kuskusar. Kusku. Bueno, orain datozenak, San Adriango institutuko DBH bateko ikasleak dira, Arrapazanken beste bitan parte hartu izan da benik goratzen azberaiekin, ze oso bereziak dira, zergatik magia txoa egiten da belako, eta gaina iaz, sari bat ere eskuratu eben, hasi zirenetik bilakaera izan dute, eta magia ikasi duten, kontuz, TikTok eta liburuen bidardez, hau da, autodidakta totalak dira, zuekin guztiokin, ez da magia! Kaixo lagunok, gaur magia emanaldi bat emango dizuegu. Gaur egingo duguna oso arriskutsua da, eta ez du inork egin guk baino lehenengoz. Gaur, portal interdimensional bat irekiko dizuegu. Ha! Baina, wifi hona aldago areto honetan? Uste dut ezetz, agian portala rutera hurbildu behar dugu. Moja. Bai? Egin ditzakegun beste trikimailuak, gaizki atera dela desmoratzeko, bai? Ondo dago, egin alduzu makil magikoarena, oso idea ona da. Bai. Bueno, bai, nire benetazko trikimailua, hau izango da. Baina, entzun duzu soinu hori? Ez dugu entzun, aizea izan da. Bai, aizea izan da. Bueno, nire benetazko trikimailua, makil magikoarena da. Aizu, zein da wifiaren pasaitza? Eta zergatik mutiko hori makil bat du bere mauka? Hemen ez da gertatu ezer, bai, aztu dena, ez da gertatu ezer. Wifiaren pasaitza ematen badizut joango zara? Bai. Bilborok, bat bi hiru lau, bai. Bueno, nire trikimailua egingo dut. Hau da, hemen bi edadontzi daukat. Eta hemen pilota bat. Zuek esango behar duzue non dago pilota ezkerrean edo beste aldekoan. Eta nik izkutatuko dut. Eta egingo durrela. Non dago pilota? Hemen. Hemen. Hemen ez dago. Eta hemen ere ez. Non dago pilota?
dago hemen. Nik, hobeago naiz, zergatik nik ez dut okertu nire trikimailua, eta hori... Ez baina, nire trikimailua da askoz harrigarriagoa. Ez, nire trikimailua da askoz hobeagoa. Ez baina... Aizu, dalontzi hau apurtuta dago. Hori ez zegoen gidoian, ez da? Baina, ale, joan ja hemendik, joan! Baina zer da, hau? Bueno, zu sinetzi alduzu hau? azkenik nire trikimailua doa. Zu sinetzi alduzu? Ez da. Baina, zada itzela da, hau? Eta zu? Ez da. Izirik! Azkenik nire trikimailua doa. Hemen plastikozko botila bat dut. Eta hemen arkatza bat. Orduan magia apur batekin arkatza botilan sartuko da. 1, 2 eta 3. Baina nola magiarekin? Botila hau, zure bat dauka. Moja, ikusi alduzu portala konektatuta badagoen? Uste dut baietz. Portala konektatu berriro, mesedez. Ha! Ez, mesedez! Bueno, zara da gaur gertatu dena, ez da, laguna? Bai, hau ez da egunerako zerbait. Bueno, lasai. Portala deskonektatuko dugu. Bai, edo gutxienez, wifi deskonektatuko dugu. Eta hori ez bada funtzionatzen? Urrengo emanaldian ikusiko duzue zer gertatu den. Eskerrik asko eta agur. Bueno. Zorionak, hause izan da, ez da magia. Bueno, urtetik urtea, superaten zuze, Gero hitz egingo dugu, epaimaikideekin batera, bale? Orain ja, relaxatu, zoazte zuen lekura, eta atezo, Ze laster ditugu dutzuet bueltan, okei? Venga, orain arte, oso ondo. Ai, ama. Ja, egiten dabe magia, egiten dabe antzerkia, showa, totala. Eta orain datorren beste lehiakida, beste finalista, Uribarrikoa da, 14 urte ditu, The Factorin Follow the Party taldearekin txapelketa ezberdinetan aritu izan da, Habana Dance eskolan takoiekin salsa kubatarra ikasten du, eta berak sortu du gaurko koreografia eta erreferentzia ezberdinak hartu ditu koreografia egiteko. Bera da, Juraima! Pasatu nintzen, zure etxetik Margarita. Atzo pasatu nintzen, zure etxetik Margarita. Zure ama ikusi nun, eta zera zan zidan. Zure ama ikusi nun, eta zera zan zidan. Eta arrela etxetik pasa, azken hilabete hontan. Eta arrela etxetik pasa, azken hilabete hontan. Ai Margarita, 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 ai Margarita. Où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue? Où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue? Empilez. Michael Jackson a pilé. Elle m'a dit l'Undertaker, il est là. Michael Jackson a pilé. Obligé de revenir pour tous les allumés.
ze ona, ai, gaina Jose Ripiaurekin azte, azken ni Jose Ripiau pila gustatzen zait. Ai, ze ona, Juraima ama. Hartu arnaz pixkat, bale maitia. Goaz, pixkat eskina ontara, eta orain beste taldekide deituko diet, ze epaien txanda iritsi da, okei? Venga, ontxarte. Venga. Bueno, barkatu, klaro, falta dira, Lierni eta ez da magia, etorri mesedez, etorri. Hauetxek dira gure finalistak. Bueno, epaiak entzuteko momentua iritsi da. Lierni, pausotxu bat aurrea, bendakazu mikrofonoa badazpadan be, erantzunen bat nahi badozu bota edo. Eta Joldi, maitia, ze, Kaixo. Bueno, Lierni, zorionak oso ondo abestu duzu, lehen gainera komentatu dute, pianoaren inguruan gora eta bera ez, eta ez da bat ere erresa pianoa jotzea, eta are gutxiago pianoa jotzea kantatzen duzun bitartean. Osea, nik uste dut horrek txalo bero bat merezi duela, Liernirentzat. Zu hor bakarrik, ausartu zara, eta bai. Asko gustatu zait zurekin lan egitea, egin duzu kriston lana, eta gainera daukazu gauza oso berezi bat dela zure ahotsa dela oso goxoa, eta transmititzen dituzula gauza asko horrekin, beraz? Zorionak. Eta zelako ahots kolore polita dakagu zen aurten, ez? Bai. Ni beti da nik oso grabea esanaz, eta derrepente entzuten dut beste neskatzuk ahots grabearekin eta zot, ai, ze polita! Bai, gainera nik uste dut aurten oso ahots kolore ezberdinak ditugula, eta orduan bakoitzak ematen dio bere movida, eta guai dago. Eta kapazidadi, hemen egoteko eta hemen goian egoteko. Bai. Ai, bueno, Ainoa, bale, barkatu, eskerrik asko Lierni zela, garri. Bueno, ez da magia. Pauso bat aurrera mesedez. Esan biharra dakat, urtetik urtea dakazue aurpegisek gero tandixaua. Ze show egiten dozue baina. Baina, nik ez dotzuet ezer esango dotzue Jon Casamaiorrek, amentxe guztien dotzuet mikrofonoa, bale? Badazpadan, be? Bai, Ainoa, ala da. Ja urteak ezagutzen garela, uste dut hau, zeuen 3. urtea da, eukerrez banago, eta egia da, zeuekin lan egitea dela super divertigarria, beti proposamen komiko hori, hau deskubritu dugu prozesuan, 3 urte hauetan, lehenengo urtean magia egiten zuten benetan, eta ikusi genuen, beraien bizkomikoa, egiten dute benetan, baina deskubritu dugu prozesu horretan, beraiek benetan daukatela, komisitate puntu hori, eta ja urten kastinera ekarri dute beste proposamen bat, ja izena ez da magia, bera esaten duenez, eta zeuekin lan egitea oso divertigarria izan da, gainera Karla berria, lantaldean berria zarela, eta eman diozu puntu berri hau, eta zarete euskaraduraz, eta hori oso ondo dago, beti holtzan pizkate hori grazia natural hori izatea, eta nik uste dut gustatu zaigula, ez? Bai. Potente, eta bai, baita ere, ez dakit, datorren urtean apuntatuko ZTB, ja beldurra daukat, ez dakit zer ekarriko duzuen, baina zeuekin lan egiteaz erotzekoa delako, baina benetan asko disfrutatzen dugula zeuekin, eta zeuen proposamen desberdin hauek benetan baloratzen ditugula asko, beraz eskerrik asko talde, oso ondo egin duzue. Datorren urtean, izena ematen badozue, agian epaieren bat ero desagerrarazi zeinke. Jon Casamaior adibidez, ez da? Bai, parkatu. Jon, ezer. Juraima maitia pausautxu bat aurrea, hemen dakazu mikroa. Bueno, haze horretik, nahi dut eskatu mesedez, nire izan didate Juraima, zure ama beti egoten dela. Zuri kastinetara laguntzen, topera, txalo bero bat Juraimaren amarentzat, hola. Ze politak. Estilo guzti horien aztea, Nerea Lizalde, zer uste duzu? Nire hainbeste gustatu zait, geunden danok, ez dakit, irrifarrez pila disfrutatzen, ez da bapes erraza, esenatoki bat betetzea, pertsona bakarra izan da gainera, eta zuk hori, vamos, clavao. Ez dakit, kriston energia dekozu oso ondo dantzatzen dozu, musika oso politxa bokeratu dozu, niri be Jose Ripiabarazko gustatzen jata, eta hori ez dakit, zorionak, ez daukatu indikan subidoia! Eskerrik asko. Ai, ez da, zuri. Eskerrik asko maitiak. Zoragarria zarete gure ardibaltza, bueltatu zaitez zuen lekura, listo, lasai asko, hartu dezakezu arnaz, tranquil. Kontuz, nire ardibaltza, ai ama, baina zen jau.
Hau de, hasieran egondan, ez da? Hau, Ander Sánchez Rey, ez da? Kontuz gentikutu baik asko, Ze. Ze zerbait esan nahi deazu? Amen, mikrofonoa. Bai. Kaixo. Kaixo. Ari nintzen... Bai, lasai. Ari nintzen gozatzen, gala zoragarri hontaz eta bapatean gertatu zai gauza bat. Ai, zer? Agur. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko,
Na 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 na. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, taitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Na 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 na. Zuretzat gilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko, irrifarrez gero minez eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une bat txalo zaparrada bat. Bueno, kotxaue. Ander Sánchez Kotxaue. Reirentzako txalo zaparrada bat. Eta hementxe gaude palko honetan kuskuseroekin. Aizu hemendikan bai bista ederra, Eta zeintzuen ondoan gaude, Itziar? Zuek jarraitu zuenera, Lasai, zuek jarraitu zuenera. Itziar, kontatu, non gaude? Balkoian gaude. Palkoan, baina zeo zer ikusten duzu hortikan, karpetan edo, Kuskusatu duzu zeo zer? Bai, hombre, kuskuseroak gara, nola ez dugu kuskusatuko? Eta ze ikusi duzu, Bosnaka kontatze ditu, amarnaka edo nola kontatze ditu Jonek edo Nereak edo, Ez ez ditut betaurrekoak ekarri. Ai, Nereak hartu beharko dituzu, Eta Lizardi, hemen gauden bitartean, beste palkoan ere ikusi duzu norbait, ezta? Bai, egon naiz begiratzen horra gora. Baina, dinot hemen alboko palkoan esan didazue, ai, hori da. Bai. Nor da? Jo? Ez, Jon, bai. Baina, no, ez esan duzu, zein dala edo, zer? Guazenekoa. Guazeneko, bueno, gero igual ezagutuko dugu, gerorako utziko dugu. De uste dut, ja, erdi prest daukazuela, ez da, Ainoa? Bai, goementxe ja prest, bueno, kuskusero, kontuz spoilerrik egin gabe, Ez esan, zerra puntada ben amen gure paiek, ez zebez, Txiton. Hortxe, txiton. Hori da, hau Eramaiera itxita, Hori da, bueno, orain, lehenik eta ben, gonbidatuko dut gure artista, bale? Eta gero azalduko dut bere bilbidea, eta hori guztia. Datorrela eszenatokira, Kata! Ai, zelago sustu. Bueno, eta esango zu, Ainoara, zergatik gonbidatu duzu eszenatokira bat, tira, mikroa bere altueran jartzeko eta denporatxu bat behar duelako gure Katak. Bera da Maristas ikastetxeko DBH bateko ikaslea, horrez gain, Santutxuko musika eskolan gitarra jotzen ikasten dabil, eskolan ETS-eren zure eskutik kantua entzunean, eta hain gustatu zitzaion asko, Behi irakaslea moldatu egin behar izan ziola eta lagundu egin ziola partiturarekin eta erabaki eban ardi baltzaken abestu egin behar ebala abesti hori. Bilbo eszenan antzerkia ere egiten du, bueno, Kata denetik egiten duzu. Animaliak oso gustoko ditu, neupe bai, nik saltxitxa txakurra dakatz, bai, parkatu. Eta bere musika komposizioak be sortzen ditu, baina oraingo honetan, oraingo honetan abestuko du ezagutzen dugun abesti bat. Zuekin guztiokin, Kata! Uste dut oraindik ez dizudala galdetu, zergatik mantentzen nauzu zugandik gertu, dena gezurra dela, batzutan sentitzen dut, baina zenbat maite dut, denbora badoa, ta gu doan, emozio guztietatik ikaste
oraindik zurekin amets egiten dut etenik gabe. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, tamaitu aurretik bizitza gertu. Azkarregi doa dena ezin ulertu, erori baino lehen heldu idazu ez du, lorik ezin hartu, negarrere egiten dut amil begitik gertu, baina zure aurrean, argien artean, laguntzen didazu arnaz hartzen, oraindik zurekin amets egiten dut etenik gabe. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, tamaitu aurretik. Eguni honetan zen goxoenetan, zutan gaudenean edo itzalean. Eguni honetan zein goxoenetan, bizi dezagun bizitza. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, tamaitu aurretik bizitza hortu. Ze polita, Kata, ze polita, mesedez. Zoragarri, super intima. Bai, barkatu, junzenke, gero deitzuko dotzut, bale? Ai, zelako artistak gure erdibaltzak. Bueno, eta orain datorren beste finalistak, Kirikino ikastolan ikasten dau, Bilbao musikan gitarra eta musika lenguaia ikasten du. Horrez gain, antzerkiko ikasketak beteten dauz bebai, Bilbao eszenan, eta boxeoa ere egiten du. Denetik egiten du. 2 aldiz aurkeztu da, aurretik Arrapazankera, eta hause, aurten ardibaltzakin izan da lehenengo aldia, finalera iritsi dena. Bera da, Zoe! Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan torkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez egoteko itzordu bat. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, bezarkatuz gure harimak. Ta amestuko dugu gau
batera, zurekin batera. Zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu zaudela. Zenbat aldiz unertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitudala. Egunak homeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, bezarkatuz gure harimak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik editzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zurekin batera. Ai, amazoe, zoragarri benetan. Ontxe, zeu entzuten. Eta momento baten esan dut, aurten epaik ze marroi dakarren zeuekin danokin. Maja, ai, zelako politxe zoixonak benetan, zelako presentzixi, zelako injarra dakasun zoe. Gauzatxu bat, bueno, orain datozenak, tardatuko dute pixkat, beraien gauza guztia prestatzen. Ordu, ze iruditzen, zoe maitia, zu nirekin gelitzen baldin bazara, ezenatoki gainean, bion artean, paso ematen badotzagu, noski ez da? Ai, bueno, mikroa zutzako, cariño. Ze ondo. Bueno, beraiek ditzen dira Kirinikino musikaria. Bueno, zuk ezagutzen dituzu. Bueno, egontzara beraiekin entzaiatzen, eta hori guztia, ez da? Jatorrak dira, ez da? Bueno, info pixkat emango dut, bale? Beraiek konservatorian ikasten duten, hirukotea dira, eta bertan ezagutu ostean, konservatorian ezagutu ostean, superlagun onak egin dira. Batek dauke 10 urte, bestiak 13. Eta egingo dabe, ipuin musikatua. Ipuin musikatua? Ipuin musikatua, Zoe, ipuin musikatua. Geltzen zara crazy. Aurten zabiltzate guztiok, instrumentua jotzen, abesten, antzesten eta instrumentua jotzen. Hau da, gauza bi egiten batera, bale? Ez que zarete, ikaragarriak zarete, benetan esaten dutut. Bueno, mesedez, datozela Kirikino musikariak guamentxe geldituko gara. Ze, igoko dira... Ai, ama, ni, hau ez du superatzen, kearena ez du superatzen. Zuek prestatu zuen gauza lasai asko, listo zaudetenean abixatu, bale? Ze, klaro, instrumentuak jarri behar da, bez? Da, por cierto, Zoe, zu pila bat gauza egiten dituzu. Bueno... Boseoa, antzerkia, ze gehiago, musika lenguai ikasten duzu, gitarra. Eta egon zinen bai, abez batzan. Bai, pasada, bueno, urte honetan egon nintzen abez batzan, eta ondo pasatzen nuen, baina, klaro, nik ezin naiz ailegatu nota altuetara. Neue barginena, Kari, neue barginena. Esan nion andereñoari, eta andereñoa oso maja zen, baina esan zian, playbacka egiteko ez banintzen ailegatzen. Beraz nik esan nuen, bueno, playbacka egiteko horretarako joaten naiz, ez da? Total, maitia, ze ondo, zu neure eskolak usaz, neure bizitza guztin beti bardina gertatu zantzait. Ninaz, kontraalto. Zuek, listo zaudete? Ai, parkatu, Ai, Zoe, luzatu egin gara. Bueno, aurrera, Kirikino musikariak. Hemendik ez oso urrutira, abesten duen herrialde bat existitzen da. Haizeak eta egun sentiek abesten dute.
abesten du. Txoriek eta zuhaitzek abesten dute. Niri abesten duen herrialdean bizitzea pila bat gustatuko litzaidake. Gure herrialdean kilkerrek ere ez dutelako abesten. Beste batzuek kontatu didate, hemendik askoz haratago badagoela dantza egiten duen herrialdea. Imaginatu, han denak egiten du dantza. Ibaietako animaliak, olatuak, haizeak eta palmerak. Han ume txikiek eta gazteek jolastu beharrean dantza egiten dute. Niri asko gustatuko litzaidake haien herrialdean bizitzea. Izan ere, nirean hainbeste soldadu daude non tente egotera ohitu garen. Ha! Eta hemendik oso hurbil, bezarkatzen duen herrialde bat existitzen da. Bai, entzun duzuen bezala. Han gauak eguna bezarkatzen du. Eta udaberriak uda, udak udazkena, udazkenak negua eta neguak udaberria. Esaten dute, abesten duen herrialdetik datorren norbait iristen bada, bezarkatu eta berarekin abesten dutela. Dantza egiten duen herrialdetik norbait etortzen bada, bezarkatu eta biak batera egiten dute dantza. Eta gure herrialdetik datorren norbait iristen bada, bezarkatu eta berarekin negar egiten du. Nire herrialderik gustokoena, bezarkatzen duen herrialdea da. Bezarkatzen duen herrialdeak, abestu. Dantzatu. Eta negar egiten duelako. Ba, huesek, irikinio musikariak eskeni diguten ipuin musikatua, zoragarria eitziar. Bai, orain izan naiz ni negar egin dudana. Negarrez aritu zara, ez zait nahi harritzen, hain ederra izanan kontatu digutena, ez da? Egia, bai. Eta, egon dira, arazo teknikotxo batzuk ere, ez da? Bai, mikrofonoa. Bai, ze pasatu da hor? Ez daki, guamatatu egin da. Ai, batzutan horrelakoak ere gertatzen dira, baina aurre egin behar izaten da. Mikrofono hola geratu da, baina ikusi duzu zeinen fin aritu diren, eta aurrera jarraitu dute gure lagunek. Eta badakit, Itziar eta Lizardi zuen gurasoak ere hemendik handabiltzala. Deituko diegu,
Hemen dikan daude Igone eta Egoitz ere hor daude, zatozte Igone eta Egoitz. Zuen gurasua dira? Eira, jarri hemen, Igone beste. Bueno, ugaitz barkatu, aurretik igual esango digu bueltatzeko beraien lekura, lasai egoteko, gero dituko zatxuet, bale? Epaiek beraien balorazio egiteko, eskerrik asko Irugote. Gure kuskuseroen gurasoak ere mentxe ditugu, eta kuskuseroak etxean ere kuskuseroak aldira. Bai, nahiko txu. Normalean, bai, kuskusero eta gero, honetariko saltzetara etortea, adibidez, gustataiako orduan, erreza da. Hori da, ez egu kostatzen olakotara etortze. Kasuntan alderantziz daude jarrita, Lizardi, ez, orkeratu. Lizardiren aita da eta Itziarren ama da. Orduan, Itziar eta Lizardi nahi dut bestearen gurasoari galdera bat botatzea zuetako bakoitzak. Beraz, Lizardi, hasiko zarazu, Igoneri Itziarren amari galdera bat egiten. Da gero zuk, Itziar, Egoitzi, bale? Badaukazu, bota Lizardi. Kesito de Burgosek edo lagunduko dizu edo. Aber, non entxaietzen duen, Itziarrek etxean, edo... Non entxaietzen du etxean eta ze ordutan molestatzen badu. Dutxan, logelan, egongelan, edo non. Eta ze ordutan edo noiz. Eta Itziar zer dago zu galdetzeko? Ez dakit. Entxaietzen duenean, molestatzen du, edo musika ona da zure belarrientzat. Ba, nik uste guztion moduan. Batzutan belarrientzako igual min apurtzu bat iten dauela, beste batzutan hobetuten da, baina bueno, entxeguak horretarako bali da. Entxeguak eta guk aurrera jarraitu behar dugu Ainoa estenatokea prest dagoia dagoeneko, aurrera jarraitzeko guazten ba, aurrengoko. Hori da, jarraituko dugu, eskerrik asko guztioi. Bueno, orain datozena Kolegio Alemanian ikasten dabe, 12 urte dakarre, eta dantza egitera datoz, hip-hop, jaseko klaseak egiten dauz Joanak. Eta Iratik baleta ikasten du. Koreografia eurek asmatu dute, etxeko logelan egiten dabezen txeguak. Bueno, baia zer dakarren gaurkoan, G-Sparks! Neskak, gelditu hor, ze orain epaimaiek beraien iritzia eman beharko dabe. Guazen eskina ontara, bale? Ai, txartu esan dut zuen izena. Zarete J-I-Sparks, ez G-Sparks. Ez ninaz oso moderna, bale? Eta batzutan astatzen az barkaida zu, Joana eta Irati, J-I. Bueno, eta datozela bebai, mesedez, Kata, Zoe eta Kirikino musikariak. Gora, mesedez. Ai, etorri ze orain epaiak entzuteko unea iritsi da.
Bale, ja hemen zaudete, orain, Kata, pausu bat aurrea Kata. Hemen dakazu mikroa badazpadan, be? Eta Nerea Elizalde, bota zure iritzia, zure valorazioa. Kaixo maitia, zorionak. A ber, nire asko gustatu zait, askotan hitz egin du oso ahots goxoa dekozula, melodiak aldatu genituen, zezien pixka grabeak batzutan eta beste batzutan agudoegiak, eta aldatu genuen guztia, primeran indozu, super afinatuta zegoen abesti osoa, eta nik ikusiet, hasi zarela urduri, baina publiko hasi danean txalotzen ja, atera zaizulako irribarretxo polit bat, eta pixka gehiago lasaitu intzea, eta oso polita izan dela. Beraz, zorionak. Zorionak. Eta gaina, nik esan izut, super momentu intimoa sortu dela, izan da oso intimissimi. Neukan, oiepurdea, baina benetan, super politak eta zorionak. Zoe, pausu bat aurrea, hemen mikroa da ezpadan be. Zoerentzako daukat hemen, Joldi. Hola, kaixo Joldi. Kaixo. Esan. Bueno, Zoe, nik uste dut oso argi gelditu dela zuk kantatzen duzula emozioarekin, eta nik uste dut oso polita dela sentitzen dudalako dela gauza bat ateratzen zaizuna, horrela, barrutik, eta orduan zuri pasatzen zaizu ahotsa, bihotzetik, ahotik baino lehenago, eta horrelakoa zara. Eta hori oso polita da, eta plazer bat da hori ikusi alizatea estenatoki batean, ze ere ez da bat ere erresa horrela egotea horren beste jenderen aurrean, zaurgarri, eta niri asko gustatzen zait oso ondo egin duzu, así que zorionak. Zorionak. Eskerrik asko, Zoe. Bueno, kirikino musikariak aurrera, hemen dakazuen mikrofonoa badazpadan, be? Lehen akats bat izan du, baina aurrera jarretu duzu superrondo, eta Jon Casamayor, badakit hori izango duzula superrondo, ze aurrera egin dute, segi. Bai, esan behar dute oso proposamen polita ekarri zenutela kastinera, lan prozesu guztian egon zarete super konzentrautak, egiten duzuena ez da bape erresa, ze instrumentu horiek ez dira bape erresak, eta batez ere landu ditugu transizioak eta bar, ikusi dugu kriston asko bestu duzuela hasieratik, eta arazo tekniko hori izan duguna normala da, gertatzen direlako gauzak, baina gu hori ez dugu baloratuko, hori ez dugu ikusi, ze gainera ikusita daukagu, beraz, zorionak, benetan super polita egiten duzuena. Zorionak. Eskerrik asko, hirukote. Eta J.I. Sparks, pausotxu bat aurrean, neskak. Eta J.I. Sparks, zer esango dizuet, neskak? Nik uste dut elkarrekin egon garela, hirurok egon garenean, super, eta beraiekin be, lanean super gustora, energia politekarri duzue klaseetara. Dantza, bebai, ikusi dut asko hobetu dela, koreografia ja oso berdinduta, izpioaren aurrean lan egitearena, tips guztiak hartuta eta ikusten da landu duzuela eta eskertzen da zeuen lana, zeuen energia polita. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, bikote. Parkatu. Orain, bueltatu zaitezte zuen lekutara. Zoazte gure ardibaltzak. Zorionak. Bueno, jarraian datorren artista, gonbidatua, lehen taldean dantzatzen ikusi dugu bera bebai, Jazz Gens Bilbo taldeko koreografoa eta sustatzailea da, bale? Orain honetan bakarrik datorkigu, Itziar del Val! Zorionak Itziar, bueno,
eskerrik asko, esan behar daka, urte pilo bat egon zara kanpoan, koreografa bezala, eta hori guztia. Eta orain, sabiz, bebai, irakasle moduen, ez? Ez dakit sorpresa txikiaz dozun hartu, hemen zure ikaste batzuk badaude, parte hartzen, finalista bezala. Nortzu dira, nun daude? Johana hortik, badagoela, ontsi bertan dantzatu duela. Bai, hortxe zir, bueno, zoragarri, eta nolakoa da, bapatean zure ikasleak hementxe ikustea parte hartzen finalean. Primeran, eta berriro, eszenatoki honetan ikustea, bada, itzela, ze, jun baino lehen Madrilera, hemen egon nintzen dantzatzen be, eta izan da como rollo, ai ba. Kusi, bueltatu naiz. Konexioa, bai. Eta hemen daude. Bai, 15 urte de geroago, berriro hemen. Aize, ondo, mil eskerritziar, eskerrik asko, ardibaltzaken parte izategatik, eta zube ardibaltzak esteagatik. Txalo bero bat itziarrentzako, agur. Ai, ama, bueno, eta orain, hemen txeia prestatzen ari da momentu honetan, Eibi deitzen da bera. 15 urte egin berri ditu Anek, ze bere benetako izena da Ane. Eibi da izen artistiko. Begoñazpi ikastolan ikasten da berak. Bigarren aldia da parte hartzen da bena lehiaketan. Aurretik harrapazanken, aurten ja ardi baltzak lehiaketan. Kantua ikasten hasi berri da, Santutxun, Santutxun dagoen musika eskolan zehatzagoak izateko, eta bere kabuz ikasi du, gitarra jotzen, ukelelea, piano eta perkusioa bebai. Bueno, Ane, ai ama, musikagia beba da. Eta oraingo honetan, berak euskarara modatutako kantu bat ekarri digu. Jaso dezagun, Eibi! Malko bat gehiago negar egiteko gorde sasundo gauaren erdian ez dira zuri beltzia uda badator oitan hauan nintzen itzulezik agora sentitzen naiz ni naizen beste ni baten barruan iragan amaiera heldu da kantasi berri da sentitzen ari zara ardi beltz bat munduan ondokoak zaintzen itzaletan bizi izan naiz baina aski da ondo egongo zara itzulizik agora sentitzen naiz ni naizen beste ni baten barruan iragan amaiera heldu da agur, agur, agur you take the man out the city not the city out the man you take the man out the city not the city out the man you take the man out the city not the city out the man you take the man out of itzulizik agora sentitzen naiz ni naizen beste ni baten barruan iragan amaiera heldu da agur, agur, agur Ai, ze politane. Eibi, hauxe izan da, Eibiren proposamena zemut laketa polita. Eskerrik asko guztiagatik, zoaz zure lekura gero deitzuko zatxut, beraz ez jun oso urrutira. Jarraituko dugu,
Hiruko talde batekin, beraiek oso txikia zirela hasi ziren dantzan, osea, pentsa 5 eta 6 urterekin. Gaur egun 15 eta 16 urte dituzte, ja, esan leke 10 urteko karrera bat akarrela beraien bizkarrean. Zelako gauzak. San Inazion kokatuta dagoen C21 akademian jasotzen dabez estilo desberdinetako dantza klasik eta koreografia beraiek sortu dute. Eta tarte txiki guztiak aprobetxatzen dabez, entxekoak egiteko. Ezagutu ditzagun Hiru Motion! Nueva York. Si te quieres divertir, con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Nueva York. Si te quieres divertir, métele rápido, métele sólido, toda que banda, dásela muy corta. Métele rápido, métele sólido, cuerpo cálido, como en el tropical. Hey, yo, ando con un batallón, pero de muchas bebés, como los rayos del sol, el cuello brillándome, nunca bajo la actitud, soy lo que tú quieres ser, dime sereno de campo, siempre. Ready. Fight. Ai amaiturriak ikusi zuena, nire lagunaren mutila zen bertze batena. Jesus begira montatu zen eszena, aritsua darrekin bihurtu da zezena, aritsua darrekin bihurtu da zezena. Nire labiaren kantua zuretzat eromena, zu eta ibaiaren artean zure bihotza dauzena. Mirada bak ez du izan ez zure abizena, nire harimako hogeita bat gramo zure hautsena, nire harimako hogeita bat gramo zure hautsena. You. Me? We. Me. We. Me. You. Us against the world, shaking ass in the parking lot. If we get arrested, haha, baby, laugh it off. I love you, you love me, we batch it, we lead. And I kill it for you if it got that deep. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Eskerrik asko Hiru Motion, beste urte batez be bai zeuek eukitxi placer bata. Tranquil, rekupera, hartu zuen txaketak eta zoazi, segi, oso ondo, zoragarri, betiko morun. Ai, eske aurretik arrapasan keme parte hartu izan dabe honek. Eta orain datorrena, Mr. Jam Akademian piano eta kantuko klasea jasotzen dauz. 3. aldia da. Parte hartzen dabena, lehen aldian, etzen finalera pasatu. Iaz, publikoaren saria eta epaimaikiden 2. saria eskuratuta bueltatu zen etxera. Osa, sari bikoitza lortuan berak. Aurtengoan, erronka potolo batekin dator, ze berak konposatu eta idatzi du kantu hau. Zauriak, bera da, Amaia! Berriro ikusten dut neska hori
naiz ispiluan begiratzen zulo baten sartutan hau ez dakit nora noan korapilo bat daukat eztarrian arnaz sartzen kostatzen zait nire buruan dago sartuta hauts bat ta betirako isiltzeko bilatzen nago metodoa esan ustien hitz guztiak barruan gelditu dira ta eraikitzen dudan guztia horregaitik apurtzen da nire begiak malkoz bete eta dauz ta zuen hitz guztiak sortuko du tesauriak ze bihar esnatuko naiz ta izango naiz neska berdinak ta jauziko jatelaz gainean atzokoan berdinak kalera irtetzean haiekin topo egitearen beldur naiz badakidalako nola amaituko dudan bai nire buruarekin sartuko dira oiuk askoren artean ta esango dut ez didala sola baina nire logelara altzerakoan nire malkoetan itoko naiz esan ustien hitz guztiak barruan gelditu dira ta eraikitzen dudan guztia horregaitik apurtzen da nire begiak malikoz bete eta dauz ta zuen hitz guztiak sortuko du tesauriak ze lo egitera joango naiz negarrez baina kanpotik ikusiko didazu Eskumuturra odolez beteta egongo da agian betirako lotan gelditu beharko naiz. Ai, Amaia, zorionak ze polita. Eskerrik asko. Zorionak ze abila zaren, dena egiten duzu, interpretatu be bai, dena. Izkina ontera jungo gara, ze orain epai maikideen iritzia jasoteko ordua iritsi da. Beraz, zatozte, Eibi eta 3 motionekoek eszenatokira, mesedez. Orain epaiek esateko dutena entzuteko unea iritsi da. Eibi, pausu bat aurrera, hemen txakazu mikroa badazpadan, be? Kaixo! Kaixo balitzarionak. A ber, zentratu inbernaz, bale, bat nago. Hori, egin duzula kriston lana euskeratzen abestiak, ere joli egontzan hor zugaz lanian, eta asko eskertu da egin dituzuen aldaketa guztiak, hobeto ulertzen da abestia. Ere, asko gustatu jata hasieran suabe hasi zarela, kastinan etzenuen hainbesteko ezberdintasuna egin, eta gero kriston indarra hartu dozula, eta horrek egiten du ere abestiak leku askotatik pasatzea. Zegaiago daukat jarrita. Hori, lasaina beharritu zaitu dela, eta horrek egin duela nik osatzea. Asko gustatu zait, zorionak, benetan. Eskerrik asko. Zorionak, ane, ze polita. 3 motion, pausu bat aurrean, ametxe da kasu, badazpadan, be? Bueno, zer esango dizuet zeuei. Zetela totalak, energia zoragarria itzela ikusi duzu publikoak nola, jaso duen zeuen showa,
daukatzue energia itzela, dantza maila hemen pauso, bueno, oso modernoak edo, ez dakit ja, ze dantza moto egiten duzue, ja galtzen nahi, egia esan, ze egiten duzue denetarik, eta ez dakit zer egingo dugun, egia esan, gauz pizkat sufritzen, ez dakit nola erabakiko dugun, oso zaila da, kategoria desberdinak, abeslariak, dantzariak, baina bueno, ez dakit, asko gustatu zaigu, benetan, zorionak talde. Eskerrik asko. Eskerrik asko Hirukote. Eta orain, Amaia pausu bat aurrea. Kaixo, Amaia. Kaixo. Bueno, zelako beldurra aurpegia, maja. Bueno, esatea, dela 3. urtea zurekin gaudena ezagutzen zaituguna, eta urtetik urtera beti ekartzen duzu pixka bat gehiago. Lehenengo urtean abestu zenuen kanta bat, 2. urtean abestu zenuen kanta bat, zuk moldatu eta euskaratu zenuena, eta urten etorri zara zuk sortutako kanta batekin. Nik uste dut bebai sorkuntza baloratzen dugula, ez da batera erresa, eta bueno, ez dakit, nik behintzat asko konektatzen dut horrekin. Orduan, alde horretatik, zorionak. Beti nahi duzulako pixkat gehiago egin, eta niri hori gustatzen zait. Gero, bueno, grabeena, egin duzu kriston lana iristeko grabe batzuetara dituzula superpolitak, ez askotan baloratzen dugula beti agudoetara iristea eta grabeak egitea da berdin zaila, oza, esan nahi du gora edo bera zaila da. Orduan, benetan, eta gustatu zait, registro horretatik eraman izana. Guk ere gauza ezberdin bat ikusteko zugan, eta oso ondo egin duzu. Eta interpretazioa ere asko gustatu zait, egon zara, ez gehiegi, ez gutxiegi, eta mantendu zara hor, ze hori da asko landu dugun gauza bat, eta jazta, listo. Oso ondo, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko guztioi, listo, bueltatu zatxezez zuen lekure. Eta azken 3 finalistak. 3 talde, 3 finalista. Azken urrenarekin hasiko gara. Azken txandakakoak dira TBH Iruko 15 urteko 2 neska, oso gaztetatik hasi zirenak dantza klasea jasotzen, estilo ezberdinetan murgiltzen dira, eta dantza eskolan elkar ezagutu ziren, dakarrek kimika berezi bat, eta leku ezberdinetan aritu dira entxeguak egiten, etxean, ludotekan, dantza eskolan, bueno, libre dauden leku guztiak aprobetxatu dituzte, beraiek dira, Ainaro! Zugauaz, oraindik hemen zinan, zerutik alde egiten. Bertatik, etzintudan entzutan, ta jeitsi zara barriz, niri esateko ezaltzara oaretu, zure salnobela. Saltzara oaretu, zure zainola betiko lekuan, betiko lekuan.
lasai zauzela uste dut badazpada bueltatzen bazara zure zapatak prest dagoz zure zail baize bolada indaretzuek jaden haute ikaratzen zeu zarela sentitzen dut etzera zaretu nahian entzuneari eskatan ez dut aukera ugaldu nahi ez dut aukera ugaldu nahi Zaltzara aretu zure zain nauela betiko lekuan Zaltzara aretu zure zain nauela betiko lekuan betiko lekuan Ai, eskerrik asko, Ainar, ze polita, zelago konpenetrazio, mila esker, zoazte lasai, lazer deitzuko zaitzuet bueltan da. Ai, baina bukatzen gabiz, ja. Orain datorrena, azken horrena, Ibarreko Landako Institutuan batxiergo artistikoa dabil ikasten. Ze polita bebai, ez argi eukitzi, nik batxiergo artistikoa. Hori duketa. Bueno, konservatorian kantuko eta pianoko klasea jasoten dauz. Laugarren aldia da parte hartzen da bena, eta, amamari eta familiako kide bati asko gustatzen zitzaien abesti bat abestuko du gaur. Ze aurten amama eta familiako lagun hau gure artean ez daude, eta horregatik euren omenez abestuko du Salvadorren heriotzean. Gotzon! Adiskide bat bazen orotan bihotz bera poesiaren egoek sentimentuzko bertsoek antzalatzen zutena plazetako kantari
Eskerrik asko gotzon, hain geroa zara maitia, mil esker. Segi, hainbeste emozioiaz kolagenu galtzen nabil ni. Bueno, azken finalistari paso emateko ordua iritsi da. Urretxindorra ikastolako 4. DBH-ko ikasleak dira. Iaz, esenatokia txiki geratu zitzaien, 6 dantzar etorri ziren, bueno, aurten bi datoz, Euskal kulturari bere tokia eman ez be, eta ikusgarritasuna emateko asmotan hori bezartu dute, egiten dute max mix bat, Jota zu aritu dira hortxe, Euskal dantzako pausuekin lanean, topera. Gurekin dira, bi hotz! Kantuz egin ez geroz munduan sorzian, kantuz egin behar dut ontxala zizia, kantuz emaiten badau jenkoa grazia, kantuz egekiko dau Xanpierre katia, kantuz egin dezadan zeruan sarzia. Promiscuous girl, wherever you are, I'm all alone, and it's you that I'm on. Promiscuous boy, you already know that I'm all yours. What you waiting for? Am I throwing you off? Nope. Didn't think so. Open on the wall. Hey! Papa Ute! Ute! Papa Ute! Ute! Papa Ute! Bueno, ai ama, bi hotz, zorionak, tranquil, hartu arnazi. Zuek egoten zarete dantzatan, ni bitxartin grenlina, bueno, nolan. En fin, jun, ezkina ontara, mesedez, ze epaien iritzia jakiteko momentua iritsi da, beraz, zatozte, Ainarota Gotzon, etorri, mesedez. Ai, hau xera. Orain, epaiek, esateko dakarren entzuteko unea iritsi da. Ainaro, pausu bat aurrea, mesedez. Ametxe dakazuen mikrofona badazpadan, be? Aurrea. Bueno, neskak, zer esango dizuet. Nik ongo nintzen zeuekin lanean eta hizketan, orduak oso gustora egon nahi zuekin. Zeuen proposamena landu dugu, oso dantzarionak zaretela, argi eta garbi zegoen jakastinean. Teknika zoragarria daukazue, egin duguna da landu pizkat proposamena, kanon batzuk sartu ditugu pizkat, historio bat ikusten genuen hor, nik uste dut historio bat ikusi dugula, eta ez dakit benetan zer egingo dugun, nik orain nau erdi zoratuta ea zer erabakiko dugun, baina zoragarriak zarete danak, eta zuek orain zuekin hitz egiten nagoenez, zorionak, ez dakit
zoragarri egin duzue, Luka zoragarria, historia zoragarria, ez dakit zer ulertu duzuen, nik nire historia daukat buruan, zuek zuena. Bakoitza Eskerrik berana. asko, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko neskak. Gotzon, pausu bat aurrea. Zelako kapaziadi negarrik ez egiteko, porque negarrez hasiko nitxan, ez? Ez que... ekartzen du... Bueno, ez dakit, ekarri zuen oso proposamen potentea hasieratik eta gainera guai dago bebai oso argi ditu zuenean gauzak. Osea, nik horrela egin nahi dut eta argi daukat eta zu horrela etorri zinen hasieratik. Estribilloaren momentua da pasada bat, osea, esan nahi dute. Nik uste dut gelditzen dela pixkat mundu guztia beti pixkat hartuta eta eske Gotzon, ez dakit, osea, daukazu gauza oso berezi bat. Eskerrik asko. Bai, karo. Eta hori, eske ez dakit, landu genituen momentuak, bideak nik ikusi ditut, orduan oso pozik nago eta zorionak Gotzon. Jo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Gotzon. Da zelako harmonikuk eta... Bueno, neskak, pausu bat aurrea mesedez, bihotz. Kaixo bikote, nien aizu ekasia egon entxegotan. Orduan niretzat sorpresa handiagoa izan da egondan aldaketa. Kastinan egin zute proposamena ez zan hau izan. Eta nik pila bat eskertu dut eman dozuen bolantazo hori. Uste dut asko hasi dela espektakuloa eta haiek ere proposatu dizkizuen gauzak sartu dituzuela. Eske plazerrutxa da zuek dantzan ikustea, asko eta, emozio asko dekozue dantzatzerakoan aurpegiak dituzue estupendas, mugitze dituzue pila bat benetan eta transmititzen dozue pila bat. Beraz, zorionak, niri asko gustagu jata, benetan, bihotzez. Mila esker. Ba, eskerrik asko guztioi. Listo, kitxo bukatu da. Gure ardibaltz guztiak eszenatokitik pasatu dira dagoeneko. Ai, ama, listo. Finalista guztien lanak ikusi ditugu orain epaien erabakiak hartzeko unea iritsi da. Erabaki hartu behar duzue, bale, badakizu hori. Bueno, Ugaitz. Ba, hemen gaude, kuskusero baketani, esan dugun bezala hasieran publikoak ere zuen saria emateko aukera izango duzuelako. Eta zenbatekoa zen sari hori, zenbatekoa zen? 100 euroko bono denda! 100 euroko bono denda aurratuko gara. Eta zer pasatuko da hemen? Kontatu pixka bat. Beno, ikusten duzuen bezala ja, pantaila jisten ari da, eta QR-a agertuko denez, mesedez, mobilak atera, eskaneatzeko, eta mesedez, botatu. Mobilak atera, hor datorren QR kodea eskaneatuko dugu, eta publikoak erabakiko du, zein den publikoaren aukeratuena edo gehien gustatu zaiona. Eskaneatzen dute QR kodea, eta zer, momentu batetik bestera, minutu bateko atzera kontaketa egingo dugu, ze boska eman behar dute. Hasiko gara atzera kontaketa horrekin? Bai. Guk dioguenean, boska emateko aukera dakazue, orain! Minutu hau bat atzera kontatzen jarriko gara. Hasira, kotiatzera, zoazte kotiatzera. Hasira kontua. Hemendik trampak. Ez egin trampa. A ber, zertan dabiltza horteik Lizardi eta Itziar trampetan dabiltza? Hemendik ez. Hemendik ere ez, Fiatzen Hemendik zarete? onak tira. Fiatzen zarete, Bai. 35 segundu, azkar ibili! Korri. A ber. Minutu erdi. Ez duela denborarik ematen. A ber, hemendik. A ber, trampatia. Azkar Lizardi eta Itziar etorri azken kontaketa egitera. Gozen. 20 segundu geratzen dira eta. A ber, minutu baten ikuste dut boska emateko aukera daukatela. Eta hortxe atzera kontaketa ingo dugu orain. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Bukatu da. Boska emateko unea, Ainoa bukatu da boska emateko unea. Bai, eta errepaso txiki bat egingo dugu, bale? Errepasatu dugu ditugu gaurko sariak. Batetik, publikoaren saria. 100 euroko bono txartela dakagu. Eta gero bezetik 6 sari daude, bale? Kategoria bakoitzean, bina sari, lehenengo saria 300 euroko bono txartela, bigarren saria 200 euroko bono txartela. Ainoa, mentxe, uste zaituzteko. Bale, oso ondo, agur, kuskuseros. Agur.
Bueno, eta bitxartean epaimaikidik be erabakia hartzen da biltza momentu honetan, beraz, beste artista konbidatua datorkigu, bera aktorea eta abeslaria da, eta bateko estanda saioan emantzen ezagutzera parte hartu zuen, bigarren edizioan, zehatzabak esateko, 3. gelditu zen, baina gero zer gertatu zen. Goazenen hasi zela lanean, Goazen telesailean parte hartu dau, Roke pertsonaia interpretatuz, eta gaurkoan hementxe dago Ardibaltzakeko gala honetan, Jon Alonso! Eskerrik asko, Jon. Bueno, zuere talentu lehiaketa batetik pasatutuka zarenez, ze aholko emango zenieke gaurko finalistei? Ondo ikusi ditut, egisa da, urduritasuna ikusten dabe bai, nabarixa da, eta gainera hemen familixakuen aurpegixak ikusita eta guztion aurpegixak ikusita, ondio gandik uste dut urduritasun hori gora doiala. Telebistan ezberdina da ez dugulako ikusten zein dauen, etxian ikusten, kamara ikusten dugu eta listo. Eta nik uste dut hor errexo dala. Bai, bueno, Jon, eskerrik asko zure aholkoatik. Nahi duzunean, aurrean. Hau ingo dut. Noski baietz, zu tranquil, bai, eski oso altuza, zeman neurtzezu? 1,82. Ai, ba, ostras, Pedrin, ze ondo. Etorkizunaren lehen aldia esan zenidan, baina indazaia dena maitzea musu batekin agurtzea amaiera batekin hasiera badator baina ez zaude hor ondoan nirekin guri argazki guztiak putzu baten guztiak bidean zehar atzean utzi behar dena amaitu da musu batekin. Ointxe txalo, guazen! Amaiera batekin hasiera badator baina ez zaude hor ondoan nirekin guri argazki guztiak putzu baten guztiak bidean zehar atzean utzi behar dena amaitu da musu batekin musu bakar batekin baina indazaia dena amaitzea musu batekin. Eskerrik asko. Ai, Jon, ze polita maitia.
Eskerrik asko, Ainoa. Esaz, rollo, Michael Bublé, baina tota... Bai, pixkat, Arrapo doztazu, nire abeslari gustukuena. Zutakazun hautz kolore politxaz matxe, eta zutakazun estiluaz eta dana matxi, benetan esatetzute. Eskerrik asko, Ainoa. Ai. Momentoten, esan dut, ez dakiz sartu alaz, bakarrik abesti bat kantatu bartzen duen, ez? Ez, beste badakat, prest. Agur? Nerekin geratu nahi dozu. Ez dakat dantzaririk, hainbeste dantzari gaur eta ez dakat hemenatzia. Baina ni dantzan ez, cariño. Ninaz, eskultura grega, amentxe fondu negon Ba, koloria, gaur kolore askokin etorri zara, Bai, bueno, segi. Bueno, beste badakat. Ondo, ez? Bai, ni super gustoa, na. Batzet. Denak begira daudela ikisilik gelditzen denaren elegantzia. Armairua erropaiunez betea dut eta aurpegia xuria. Zorora jautsi dira beleak eta nizerura begira. Azken ordua balitzatia, nori nirekin pentsatzen ari naiz. Oike txargo había dicho, guazte! Arrastaka, arrakasta, irinak sobran ta faltan duzue mamia. Ferraturiko antzarik liberatu egin dituzte zure zaldia. Deus ere ez dut baino ez idazu herriz giltzakin itxiko atia. Deus ere ez dut baino ez didazu herriz giltzakin itxiko atia. Badakien itzake honetan sartuko bazterrak nazteko ez balit. Bazterrak nazteko ez balit, bazterrak nazteko ez balit. Badakienak badakien itzake honetan sartuko bazterrak nazteko ez balit. Bazterrak nazteko ez balit, bazterrak nazteko ez balit. Haze mundua iragarri den emaida zue sarkada bat. Azken orduan jakingo duke atia nori direktik. Eskerrik asko. Eta zorionak parte hartu dozuen guztioi, bereziki. Mil esker. Eskerrik asko, Jon Alonso. Zeure grupi zeina. Neu eta Ander Sánchez rai zure grupizak. Ez dakat inungo grupirik. Mekatxe zela mar, baina badakazu, ondarruko grupizakazu. Eskerrik asko, matxi. Bueno, segi. Orain bai, sariak ematen hasiko gara, bale? Zehatzago egizateko publikoaren sariarekin. Etorri gure kuskuxura daude menia dagoeneko. Boska guztia zenbatu ostean. Listo, publikoaren sariaren txekia beba daukau, eskerrik asko, dakatez Bagatoz, publikoaren saria emateko horritziarek dauka txekea, €1 bono denda bat, eta zer daukazu eskuartea? Arditxoa. Ardia zuria kasunetan. Eta zabalduko dugu soberrea, boskak eman. Ieba? Publikoaren ustez, 2026ko Ardibaltza talentu lehiaketako talde edo bakarlari onena da... Amaia! Amaia! Amaia, venga! Besarkada que se baten hasi mundu guztiari. Amaia! Zorionak, Amaia! Zorionak, Amaia, bixotza. Hortista, zoixona, mi amor. Beatu, ardibaltz bat akazu, bai, opari bezala, zoriona, bixotza. Zorionak, Amaia, jarri horra argazki ateratzeko. Adi, Amaia. Amentxe, erditx hortxe. Fama, hue. Bai. Bueno, bai, mesedez lagundu gaiz. Venga, nirekin batera, bai. Bai, itzegin nahi du. Amaiak itzegin nahi du, barkatu Amaia, bai. Benetan, hau eskertu nahi dut, ze publikoaren maitasuna sentitzea, ez dauka presiorik, esperientzia hau, ez dauka presiorik, superpolita da, jende supermajua etzagutu dut, sari hau beraiei dedikatuko dut txiet, ze
nire lagun oso minak bihurtu dira, eta pio bat maite dutxiet. Ze polita. Eta eskerrik asko benetan hau gaitik. Betiako nire bihotxan erango dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Amaia, ze polita. Bai, hori da, jarraitu bera. Eta orain datozela epaimaikideak Joldi Beristain, Jon Casamayor eta Nerea Elizalde. Amen datoz gure epaimaikideak. Eskerrik asko ugaitz. Bale, badakazuen mikroa, bueno, zer modu zelakoa izan da erabaki hartzea, momentu hori. Oso zaila. Bai, eta sinisten dutzut benetan zabizela. Benetan, oso zaila, benetan. Aurten bereziki oso zaila. Bai. Bueno, besterik gabe, Ugi, Maitia. Hasiko gara. Esan zu nondik hasiko garen, ze pila sobre dakat hemen, bale? Letra txikia dakazuen, hartu Zuk hartu sobreak, ikusten dozuz. Hasiko gara, bigarren kide kategoriako saria ematen, bale? Venga, ba. Kide bigarren saria. Topatuko dut, sobre. Kide bigarren saria da, hause. Bale, oso ondo. Irabazleek bono txartelak irabaziko da bezala, gogora ezagun, bale? Bilboko denda edo zerbitzuetan erabili ahal izateko. Eta 2026ko Ardibaltza Gazte Talentu Lehiaketako kide kategoriako bigarren talde irabazlea da... Iru Izarra! Iru Izarra! Kamer! Ai! Ai, bixotzak! Zorionak, Iru Izarra gamezuen Ardibeltza, bebai. Hortxe argazkitsua. Ai, zelako tablak dakarre baina, zelako. Ai, zorionak bihotzak. Ze polita. Bueno, orain jarraituko dugu, eseri behan eta laster ditxuko zaitxuet bueltan, okei? Beste sari bat entregatu behar dozue, epaimaikideok, bale? Junior bigarren saria. Junior bigarren saria dakazue hor. 2026ko Ardibaltza Gazte Talentu Lehiaketako Junior kategoriako bigarren talde irabazlea da... Juraima! Non dago Juraima! Zatoz Juraima? Juraima gure dantzaria, berama poz-poziko hor, zorionak Juraima! Ai! Amen, oraintxe itziar. Hortxe zure Ardibeltza, ai pitxitxi, ze polita. Bueno, Juraima gure dantzaria, gure Jose Ripiau dantzaseta, hartxe argazkitsua, Juraimak irabazi ditxu. Eskerrik asko, Juraima. Mi esker. Listo argazkia? Hortxe, amatxo, argazkia listo? Bai, listo. Heitxi, laster deitxuko zaitxua bueltan. Bueno, epaimaikideak be, Heitxi. Ai, geratu, barkatu. Ene, bakizu. Bueno, sariak ematen jarraituko, bale? Eta hurrengo sari biak banatzeko, datorrela Taupa mugimenduko Sonia Pérez! Sonia. Zelako lan politxak ez da aurten. Zoragarriak izan dira. Zube zoragarria, hau guzti antolatzeagatik mila esker zuri. Sonia, mila esker ugaitza alegriari be, bai? Eskerrik asko, bixoi. Bueno, banatuko ditugu, bigarren saria senior kategorian, bale? Senior kategoriako bigarren saria. Eta 2026ko Ardibaltza Gazte Talentu Lehiaketako senior kategoriako bigarren irabazlea da... Bihotz! Amen! Bihotz! Lukazo! Ondiokan ez dozu euki azirik ez da arnaz hartzeko azirik ez dozu euki. Ai, ama, oraintxe ezena tokitik jeitxi da barriro ere igozarete. Amen dakazue zuen Ardibeltza. Oraintxe amen Ardibeltza Lizardiren partez bebai. Amen saria, amen txekea. Zelako mermelada gabiltzan hemen, bezarkadak eta laburtuko ditugut bestela. Argazkitsua. Datu zelan posaten da ben, zorionan eskako, oso ondo. Beste sari bat banatuko dugu, Soniak beste sari bat banatu behar du, bale? Kide kategoriako lehenengo saria. Kontuz,
hor dakau, sobretsua, hor dakau irabazlea. Benga, 2026ko Ardibaltza Gazte Talentu Lehiaketako kide kategoriako talde irabazlea da... Aizene! Aizene! Ai, Aizene! Aizene! Ai, Aizene! Ai, maitia! Zorionak Aizene! Bai. Hortxe, bizkat, aurrera xeo, hortxe, geldikon, hortxe, argazkitzu, epa! Oso ondo! Ene! Oi! Zorionak Aizene! Listo, argazkitsua listo? Oso ondo! Bueno, eta Sonia beha gortuko dugu bitxartin. Agur, Sonia! Agur! Eskerrik asko, Sonia! Eta, bueno, jarraituko dugu, sariak ematen ugaitz, 2 sari falta dira. 2 sari falta dira, eta 2 sari horiek banatzeko, Bilboko udaleko, zinegotzia den, Eider Inutziagarri deituko diogu, datorla txalo zaparrada batekin. Eskerrik asko, Eider, bueno, zelako politxa, zemat emozioi barkatu. Bueno, Eider, nola ikusi duzu? Bueno, zelan ikusi dut, uste dut partekatu badala, zelako talentua dekogun Bilbon, gaurko arratsaldea izan da, uste dut danok joango garela, emozionauta, unkituta, inspirauta, benetan. Gure Ardibaltzak eta igual dantza akademia batetan, edo musika eskolan, edo apuntatzeko gogokin edo igual, ez da? Bueno, oino niño ez dakite izena emoteko epea zabalikongo da, baina benetan oso zenien. Kontuz, sariak entregatzera guaz, bai? 2 sari geditzen dira. Juniorreko lehenengo saria, ok? Junior kategoriako lehenengo saria entregatuko du, Eiderrek 2026ko Ardibaltza Gazte Talentu Lehiaketako Junior kategoriako talde irabazlea da... Kirikiño musikariak! Bueno, Kirikiño! Zorionak irukote mentxe zuen Ardibeltza. Ai, bihotzak, zorionak. Hartu zuen txekea. Zorionak bihotzak. Ze honak zareten, zorionak. Bueno. Zema bezarkada, zema maitasun, zema dena, ez da? Hemen, Ardibaltza lehiaketan laguna begiten ditugu, maitasun asko dakau elkarri emateko. Ia, hortxe argazkitxu aterako dozu orain 3, bale? Hortxe argazkixe, txas, bai, ez da? Ederto, oso ondo Kirikiño, zoaze bera. Eta azken saria banatuko dugu. Senior kategoriako irabazlean norden jakiteko momentua iritsira. Zan. Azire, hau interesantinak etxen. Baina, sari potolo hau eman aurretik Eider Inutziagaitz batzuk ere esan nahiko zenituzke, ez da? Bai, ez bakarri guri Ardibaltzei esan dizkiedan hitzak, zorionak emoteko eta euren esfortzua eta konpromesua eskertzeko, baina baita, nola ez, taupa mugimenduari programa hau posible egiteagaitik, zeuek be mundialak sarie, Sonia Ugaitz, gaurko teknikari guztiei, artista guztiei, gure kuskuseroi, epaimaikidei, zebenetan asen nolako lana izan dozuien gaur, baina uste dut, Ainoak eta Ugaitzek be, txalo zaparrada be, merezi da horiela, gaurko... Bueno, zeuk esan be. Beraz, eskerrak emotea guztioi eta animatzea zuen umeak eta gazteak motibatuta mantentzen eta euskaraz bizitzen be bai guretzat eta ni euskaraz inegotzian hasen aldetik hori importantea da eta alde horretatik eskertuta eta aurrera egin dezagun danok alkarregaz. Eskerrik asko. Hoxek izan dira Bilboko udaleko euskara zinegotzia den Eider Inutziagaren hitzak eta orain bai. Redoble. Aurtengo senior kategoriako irabazlea da... Iru Motion!
pasamos a pasar. Zuen txekea hartu orain, argazkitxu atera, bai Eider, jeitxi, lasai mil esker Eider. Apa zeuek! Bueno, orain ez jeitxi bera, bale? Zeia hauxe izan da guztia, ez, gelditu hemen, zorain. Talde argazki atera bar dugu, mesedez, parte hartu duzuen guztiok, irabazte guztiok, etorri ezenatokira, mesedez. Familia argazki erraldoi aterako dugu, bale? Bitartean, eskerrik asko, parte hartzaile guztiei finalera iritsi zaretenoi, ez zaretenoi iritsi be, eskerrik asko parte hartzeagatik. Eskerrik asko galan parte hartutako guztiei, Jon, Joldi, Nerea, Itziar, Jazens Bilbo, Ander Sánchez, Jon Alonso, Dumbo Txaranga, Ugaitz Alegria, Unai Goiko, eskerrik asko! Ai, tope, eskerrik asko Bilborrokeko lankidei be bai, eskerrik asko Taupa mugimendua, eskerrik asko Bilboko udala, eskerrik asko Bilboko udaleko gazteria saia. Ei, jarraitzu musikaz, dantzaz, antzerkiaz, magiaz, euskaraz gozatzen, gora gure artista gazteak, gora zuek! Eta gogoratu balorazio bat egiteko aukera daukazuela arrapasan.eus webgunean sartuta. Hori da. Agur eta eskerrik asko guztioi! Matxe! A ver, ¿qué hori? ¿Quea? Bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua berezion munduan, iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pausu txikiz aurrera, amestera. Ametxetan, amaikaute basadera, ametxetan, galdu genuen benora, ametxetan, zure mundutik gurera, ametxetan, biagirako bidean. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da, baldakizu zinen zure